Nafarroko administrazio auzitegia ari da baliogabetzen lanpostu elebidunak eta euskara meritu gisa baloratzea eremu mistoko hainbat udaletan, ez? Atzo bertan jakin genuen Zizurren baliogabetu zuela. Euskararen legean, ez da gure gustoko legea, baina bueno, euskararen legeak argi eta garbi esaten du eremu mistoan administrazioak erakutsi dezaketela zehaztea zein lanpostutarako izan den nahitazkoa euskaraz jakitea eta gainerako lanpostuetan merezimendu moduan baloratzea, ez? Orduan hori salatu nahi dugu eta azkenik salatu nahi dugu Nafarroko administrazio auzitegiak irizpide desberdinak dituela sozietate publikoen gainean euskararen gaia tartean badago, ez? Adibidez, 2020an administrazioen euskaraz taldeak salatu zuen Iruñeko sozietate publiko batek ez zuela euskararen ordenantza bete eta Nafarroko administrazio auzitegiak esan zuen Nafarroko administrazio auzitegiak ez zuela eskumenik sozietate publikoen gainean, ez? Eta handik urte batera Navarra Sumak esan zuen Berrizarko Berrikilan sozietate publikoak euskaraz ez zekitenak baztertzen zituela eta arrazoi eman zien. Orduan ez dakit memoria problema dituzte hauek edo euskararen kontra dena balio du, ez?